Hemen bertan oso ondo, Tahitin egon gera ekip talde guztia, ez, duela ez da aste bat, bi aste egon gera handik Tehaupo olatuan entrenatzen, eta gauzak oso ondo atera zaizkigu, oso ba, kondizio diferenteak edo aurpegi asko, olatu honen aurpegi asko ikusi ditugu, eta hori oso garrantzitsua izan da, eta informazio asko eman digu, ba, pixkat hobeto prestatzeko. Eta, bueno, ba, hemen bueltan pixkat bidai honetatik ba, errekuperatzen, zeren eta bidaia potenteak dira, ordu asko igarotzen ditugu uretan, eta olatua, ba, surfeatzen dugun olatua ez da erraxa, ez, oso potentea da, bai. Beraz, orain pixkal, ba, deskansatzen, burua bere lekuan jartzen, gimnaziora bueltatzen, baita surfa pixkal gehiago egiten, ez, ritmo hartzeko, baina, ba, oraingoz oso pozik egin dugun lanarekin. Piskat, azken hilabete hauekin edo hauetatik, ba, piskat, linea berdina jarraitzeko, ez? Preolimpiko, Puerto Ricoko preolimpiko hortik, fase hortatik, orain arte, ba, piskat berdin segituko dut, eta kasu honetan, markatu naizen helburua da, Tehaupon ondo konpetitzea. Eta horregatik jungera egin ditugu bi bidai olatuan entrenatzeko, ba, pixkat zer beharko dudan ondo prestatzea, eta hortik aurrera badakit beste guztia nire gana etorriko dela, ez baino. Hori izango zen helbururik onena niretzako eta baita motibatzen didan helburua baita.